txakur grisago sartu zen gure zentroan hilabete honetan 31an. Oso txikia da, 21 kilo pesatu zuen, eta oso txikia da. Normalmente jaio berrian 15 kilo pesatzen dute. Osea, pesatzen dugu iaia hilabete eta erdi edo bi hilabete dauka. Egon da gure zentroa 11 egun eta gaur egun 25 kilo dauka, osea iaia 5 kilo gehiago dauka. Eta bueno, pentsatzen du goia posiblea dela bere kontua zaldikatzeko. Orduan Bermiotik dauka etorri zen eta Bermiora etorri gara buelta ematera.